Arratsaldeon, bai, ondo entzuten da, ezta? Bueno, arratsaldeon, Eibarrenak ebaiko ekipoko kide guztien izenean, bueno, erdixak kanpoan dabiz oraindik, Bueno, gaur kontan, Kike Amunarriz, etorri zaigu Eibarrera, berrindartu eta jauzi dokumentua, Topalabe taldeak sortutako dokumentua orkestera. Dokumentu horretan guk espero dugu, eta zuek ere ez da, Eibartar moduan topatuko ditugula klabeak eta bideak, Eibar euskaldunago bat izateko pausoak emateko, ez da, danon artean. Badakizu Eibarrenak ebai helburu horrekin sortu dala, eta, bueno, 5 urteerako bidean goaz. Gaur aurkezpen hau egitean eri tokatu zait. 11 berbaldirekin 2017an hasi ginen, abendu inguruan, eta Kike izan zen, lehenengo saioa eman ziguna. 2018an ere, eta 2019an ere hainbat saiotxo egin ditugu. Helburua da Eibartarrok eta euskeraz bizi nahi dugunok, edo Eibar euskaldunago bat nahi dugunok, formatzea eta informatzea. Jakitea pixkat, Euskal Herri mailan ikerlari hauek eta talde hori osatzen dutenek, ze deskubrimentu egiten dituzten, eta horiek gure esku jarri, eta guk geure modura herri honetan aplikatzeko bideak topatzea eta klabeak. Berrindartu eta jauzi da. Momentu, arraro latz hontan gaude, baina euskerak eta hizkuntzak aurrera egin behar du, eta danaren beharrean gaude. Orduan, ni ez nahi luzatuko gehiago, Kikek berak kontatuko digu, amaieran eukiko dugu aukera, nahi baldin badizu zerbait galdetu edo hitz egiteko. Eta besterik gabe, Kikeri txalotxo bat, edar bat emango diogu, eta hasiko da. Bale, eskerrik asko, Junkal, eta, eskerrik asko, Eibartarrei, eta Akebaikoi, egia esan oso oroitzapen hona daukat, Akebairen aurkezpen hartan eman dako hitzaldi hartaz, oso beste giro batean, oso beste kontestu batean, baina, eskertzen da berrirore insistentzia, eta eskertzen da berrirore konfiantza. Beraz, eskerrik asko, azteko behintzat. Gaur aurkeztuko dizu edana, da berrindartu eta jauzi txosten hau. Txostena interneten ere badukazue, topagunaren horrian sartu, eta bestela Googleen berrindartu eta jauzi jarri, eta aterako zaizu gero, lasaiago irakurtzeko, eta bar. Kontestu txiki bat emango izuet. Txosten hau Topalabe taldeak egin dugu. Topalabe taldea sortu zen 2012an edo topagunearen iniziatibaz. Hainbat lagune deitu zigun, hasiera batean gehiago zen topagunearen inguruko hausnarketak egiteko edo aholkularitza moduko bat burutzeko, ez? Baina berehala pixkat beste tankera bat eman zitzaion taldeari, eta erdi mailako pixkat ikuspegia lantzeko ardura edo eginkizuna eman zitzaigun, eta orduan hortan, hasi ginen, pentsatuz, euskalgintzaren horabidean nondik, zer ikusten gendun, ze utxune, zein dargune ikusten genitun, eta bar. Esango izuet, zuek ere kokatzeko, izan garela talde bat, bildu garen agure ordu libretan, normalian ostiral arratsaldetan, eta horrek suposatzen duenarekin. Hilean behin, eta orduan, txostenak ere landu dira kontestu honetan. Ez dira, esango nuke, txosten oso eta ikeragarri landuak, gehiago dira, gonbidapen bat, hausnarketarako, edo gure artean zer ikusi dugun eta konpartitzeko. Beti, lehenengo txosten hortan, eta hontan ere, sortu zitzaigun zalantza zen, ja kaleratu behar dugu, edo beste 5 buelta eman behar dizkiogu honi, ez? Eta hori momentu bat iristen, onain hori izegara, kaleratuko dugu, eta aurreko txostenan esaten nuen, aurrekoan behar bada gehiago hontan baino, kaleratu eta berehala esan jontxu, eske, idatzi dugun gauzaren bat, ja ez dakit ni oso ados non idatzitakoarekin, igual aldatuko nuke, ez? Txostenak ere bizirik dauden seinale dira. Eskertu behar dizu eta aurkezpen hau ere hemen egiteko plantemendua. Txosten aurkeztu genuen mugimendu barruan, Topagunea eta Euskara elkarte
elkartei, aurkezpen batean, Euskalgintzari ere beste aurkezpen bat egin genion, eta gero bai zabaldu da, hainbat erakundetan eta hainbat instituzioetan zabaldu dugu, baina oraindik ere ez dugu izan aurkezpenak egiteko tarterik ere. Gero hau pentsatuta geneukan, gutxi gora bera, martxo inguruan kaleratzea, eta ikusten duzuen nun gauden, eta zer etorri zitzegun, azkenean imprimituta ere bazegoen aurretik, tantxe kajatan egontzan, hilabete batzutan, erabaki arte, hau nola atera behar dugu, eta baiatzean ja erabaki gendun publikoitea, eta bere bidetxoa da egiten. Eta gero esango dut, idatzitakoa pre-COVID da. Eta orduan, gauza askok, jabardurak behar dituzte. Eta beste gauza askotan, COVID-ak oraindik ere ageriagoan utzi ditu, hor aipatutako gauza batzuk. Oie, joango gara komentatzen. Eta hori, asteko pixkat prehistoria egingo dugu, eta prehistoria da txosten hau. Aurrekoa, berrikasi eta berrikusi. Hau atera zen 2015ko maiatzean. Eta hau batzuk ezagutuko duzue. Txosten honetan, txosten horrek bi zati nagusi zituen. Lehenengo zatian egiten genuen, gutxi gora bera, euskararen bizi berritze prozesuaren 2015 bitarteko irakurketa kritikoa. Esateko, zertan asmatu dugu, zertan ez dugu asmatu, zertan hobetu genezake. Eta, gure indarguneak zeintzuk izan ziren markatzen genituen, ikusten genuen ere, azkenengo 50 urte hauetan, zenbateko pisua eta eragina izan duen euskaltzaleen arteko lubakiak eta banaketak, horren inguruko refleksio batzuk egiten genituen, eta gero nolabait 7 puntu edo 7 palanka aipatzen genituen bidegurutzetzat hartu izan dugun horretatik ateratzeko. Horre hitz egiten genuen hiztun komunitate emantzipatuaz. Alegia, beharrezkotzat jotzen genuen hizkuntza komunitatearen erdigunean egotea, komunitate kontzientziatu bat euskara ardatz izango duena eta euskaratik pentsatuko duena. Nola baita esatearen, ez? Epe luzeko plangintza eta hizkuntza politika. Lege babesa, baliabideak eta referentziak aipatzen genituen. Aipatzen genuen egitura eta autoritatea esaten genion, gero erreferentzia nahiago izan dugu, eta erreferentzia zientifiko baten beharra ikusten genuen, bizi berritze prozesu honen erreferentziazko helduleku garrantzitsu gisa eta ipar zientifiko bezala, ez? Diskurso multzo koherente bat, eta horre aipatzen genuen diskursoak egoera berrira egokitzearen garrantzia eta ezinbestekotasuna, eta hor, aurrera pausoak eman ditugu, baina proposamen batzuk ere joaten ziren, arnasgune politiko alderdien aldetik, konfrontazio egoera batetik zoru komun bat eraikitzea eta arnasgune politiko bat sortzeko onbitea eta eskaera egiten zen, ez eztabaida baztertzeko, eztabaida bai, baina eztabaida elkarlan eta zoru komunaren testuinguru batean. Eta motivazio eta bizindarra ezinbestekoak izango genituela ere azpimarratzen genuen lehen txosten hartan. Txostenaren inguruan hainbat aurkezpen eta egin genituen, egia esan guk uste baino harrera hobea izan zuen, rezeptibidadea handia somatu genuen, bai mugimendu euskaltzalean, baita ere alderdi politiko zein instituzioen aldetik. Eta, neurri batean iruditzen zaigu gure aletxoa ere jarri genuela, gero euskaraldia eta euskaraldiaren inguruan sortu den giro hau eraikitze aldera. Eta 4 urte geroago, hori aurkezpenetako bat izan zen, eta hau bukatutakoan, 2018an edo biltzen jarraitu genuen,
eta bileroietako batean azaldu zen galdera bat. Eta galdera zen, bueno, orain arteko irakurketa egin dugu, jarri ditugu palanka batzuk, ikusten dugu giroa aldatzen ari dela, baina bizi berritze prozesu honen urrengo faseari begira, zeintzuk dira gako nagusiak. Osea, nun eragin behar da bereziki. Nun eman behar dugu jauzia. Hori izan galdera. Eta horren inguruan, pixkat, eztabaidatzen hasi ginen, berotuen ginen, eta horrek ekarri du, gaur aurkeztuko dudan txostena. Horretik esaten dugu pixkat, hemendik 2014an berrikusi eta berrikasi, eta gero pixkat berrindartu eta jauzi. Ikusten duzu, pixkat terminologian ere, planteamendua izan da, gure ustez, euskararen bizi berritze prozesua azkenengo urte hauetan berrindartzen ari da, badago zantzu batzuk pentsatzeko badagoela bizi berritze bat ere, mugimenduan bertan, eta gero ikusten dugu jauzi bat emateko aukerak ere badudela. Eta ez dugu esaten urrats bat aurrera, baizik eta jauzi hitza. Eta iruditzen zait jauzi hitzak txosten honetan garrantzi berezia dukala. Ze, esparru batzuetan, planteamendua ez daia aurrera pauso batzuk eman, baizik eta baldintzak ditugu eta behar dugu jauzi bat eman. Eta hori izan galdera, jauzia, nun. Dokumentuaren egitura, eta gero pixka zuek ikusteko, aurkezpentxo bat egingo dugu, baino lehenengoa da abagunea, azkenengo hamarkada hau nun nola kokatzen dugu, barkatu. Gero berrindartu, esaten dugunean, zertaz ari gara, zer berrindartu, zer ari da berrindartzen eta zer berrindartu genezake, jauzia nun eman genezake, eta gero baditugu eranskin batzuk. Badago testu bat, hasierakoa, eakutxiko izuet, hemen daukaguta. Erdiraino. Gaina, bera, lehenengo argazila Ibarkoa da, ez kejatzeko. Hau, Eibarren ateatakoa da, ez kejatzeko. Erdiraino da, esango genuke gure txostena, eta gero daude eranskinak, egiletako batzuk egin ditugun eranskinak, bakoitzak jorratu duen gai hori, pitin bat gehiago sakontzeko. Txostena ez da luzea. 40 horre ditu. Horrenio iritsi gara, eta ez da ikerketa sakon bat, baizik eta, hausnarketa baten, pizkan norabide nagusiak edo. Hoi da. Gero, zeintzuk gara, hemen, gero norbaiteko la protesta egin nahi baldin badu, erantzuleak hemen gaude. Lehen esan dakoa, 2012an sortuta, hasieran gehiago topagunearen gogoetarako eta pixak gero zabalduin. Zabalduin genuen ikusmira hori, eta dokumentuentan hauek ibili gara, Carmelo Iesta, Nineu, Xabier Eriza, Mikel Erizar, Elena Alaka, Iker Martínez de Lagos, Iñaki Martínez de Luna, Jasone Mendizabal eta Ion Sarasua. Eta gero, bai dokumentua kontrastatu gendun iparraldeko lagunekin. Hor, momentu honetan, topagunearen inguruan iparraldean mugitzen ari diren eta konkretuki Euskaraldiare antolatzen ari diren lagunekin. Batez ere, planteamendu batzuetan, oso importantea iruditzen zitzeguleko Euskal Herri osoko ikuspegia oso aintzat hartzea. Eta planteamendu batzuk oso ondo eskontzen ziren elkarte autonomoaren realitate soziolinguistikora, baina matiz handiak behar zituzten Nafarroko edo iparraldeko kasuan. Nafarroko egoera gertuagotik ezagutzen dugu, hori etxe barruan ere kontrastatzeko modua genukan, eta iparraldekoekin egin duen lan egun berezi bat, bereien ikuspegiak eta jasotzeko. Eta gero, pixkat lan egiteko modua eta ikusteko, lehen esan dizuena, egia da, bilera gogorrak, astunak eta terribleak direla, normalian, eta, behar izaten da ere pixkat, bilera bukatutakoan, edo bilera berezi batzuk ere, txostenari beste usai bat emateko.
Dena ez da mai baten inguruan egiten. Bien, txostenaren aurkezpenean, ja topaguneak argitaratu du, eta txostenaren inguruan euskara elkartei begira eta pixkat herrietara begira azpimarratzen genituen puntuak ziren. Zergatik topaguneak hartzen du txosten hau eta argitaratzen du, ez? Bueno, batetik ikusten dugulako jauzi kualitatibo euskararen biziberritze prozesuan jauzi kualitatibo batzuk emateko aukerak baditugula. Bai Euskal Herri osoan, baina baita ere herriz herri ere. Eta aukera horiek konpartitu nahi genituelako mugimenduko kideekin eta euskaltzale guztiekin. Gero, lehentasunezko esparruak identifikatzeko lan horretan ere, iruditzen zitzaigulako txostena lagungarri gerta zitekeela. Egoera soziolinguistiko eta egoera soziopolitikoen arabera, gero esango dugun bezala ere, lehentasunak aldatuko dira, baina horrokor batzuk edo nagusi batzuk identifikatu litezke. Eta gero ja, errealitate bakoitzaren arabera, esango nuke indar gehiago edo gutxiago jarri batzuetan. Gero, iruditzen zaigu txostenak ere, iruditzen zaigu ez gaina hala nahi dugu eta horretan saiatuko gara, izan behar duera ere akulu arduradun politiko eta instituzionalentzat ere. Aurreko txostena ere horretarako. Txosten hau ez dago idatzita apaletan gordetzeko. Txosten hau eragiteko txosten bada. Konpartitzeko, eragiteko, ilusionatzeko eta akulatzeko txosten bada. Gero, Euskaraldiaren testu inguruan, iruditzen zaigu, Euskal Elkarteentzako ere pista batzuk egon daitezkela. Batez ere, ariguneen lana ondo kokatzeko. Hau idatzi genuenean, etzion COVID-ik. COVID-ak asko zaildu digu ariguneen lanketa, badakigu. Baina, orain gorako modu partzialago batean lagundu balin badezak ere, etorkizunera begira iruditzen zaigu oinarrizko pista batzuk badaudela. Eta hemen, spoiler lana egingo dut, baina Euskara Elkarteetan ere historikoki asko landu diren, kasuren batian bat orain gutxiago lantzen baldin bada ere, bi esparru nagusi jorratzen dira txostenean. Eta horiek dira alor sozioekonomikoa eta esparru ez formala. Esparru ez formalean gaur egun ere Euskal Elkarteok askoz ere presentzia eta indar gehiago egiten dugu, baina alor sozioekonomikoa ere landu izan dugu hor kontutan izanik eta lantzen dugu ere zenbait lekutan. Ez bakarrik lantegiak, baizik eta baita ere komertzioa, elkarte antolatu batzuk eta bar. Eta hor dago esate baterako, 2004koa dela iruditzen zait, hor topaguneak simboliko logo zaharrarekin argitaratutako liburua hitzarmengintzari buruz. Asko zabaldu zana bere garaian. Horregatik iruditu zitzaigun ere interesantea txosten hau argitaratu eta elkarteen esku ere uztea. Nundik ari gara txostena idazten? Gaur ere importantea zen, gure buruari ere galdetu genion. Ze perspektibatik ari gara? Eta perspektiba da hiztun komunitatearena. Zego, pixat, hiztun komunitatetik eta hiztun komunitatearen perspektibatik idazten dugu txostena. Eta zer da hiztun komunitatea? Ez da hain erresa definitzen. Bat aldizkari oso bat, aurreko alea edo, eta azken aurrekoa, justu hiztun komunitatearen inguruko ale berezi bada. Guk hartu dugun oinarrizko definizioa izango litzateke, hiztun komunitatea osatzen dugu euskeraz bizi eta euskarak aurrera egin dezan nahi dugunok. Euskaraz bizi garenak, euskaraz bizi nahi dugunok. Hor erabili dugu Jose Azurmendik, hemen txartuko Jose Azurmendik ematen zuen definizioa, niretzat euskara euskaldunen komunitatea da. Euskalduna komunitate horri buruz positiboki posizionatzen dena da. Eta posizionamenduek garraduak dituzte. Baina bizat ikuspegi horretatik, ikuspegi zabal horretatik. Esango egunuke idatzi nahi izan dugula. Eta
euskara jendea, xamarrek, euskara jendea deitzen zion horretatik. Kontutan izanik, komunitate horretako kideak oso esparru administratibo desberdinetan bizi garela, oso egoera soziologiko, legal eta soziolinguistiko desberdinekin. Baina, oinarrian denak jomuga edo helburu berarekin gaude. Eta helburua litzateke euskeraz lasai eta eroso bizi ahal izatea. Gauden lekuan gaudela. Eta perspektiba horretatik landu da. Badakigu egoera diferenteak ditugula, baina helburu bera dugu denok. Alde horretatik saiatu gara ere norabide komun bat marrazten. Euskal Herri osorako balioko duena, jakinik, aplikazioak edo lehentasunak egoera bakoitzaren arabera moldatu beharko direla, ezinbestean. Beraz, prozesuan maila diferenteak izango ditugula, eta esparru edo eremu bakoitzak bere erritmoak beharko dituela. Eta gero, bazegoen, eta helburu hau zergatik gero esplikatuko dut, baina, eta zein da, ze helburu jarriko diogu? Hurrengo belaunaldiari begira zen izango litzateke helburua. Hemendik 20 urtetara nun egon beharko genuke. Eta orduan, buelta dezente eman genizkion kontuari, buelta dezente aspektu diferentetatik, ez? Eta da, nola lortu helburu lorgarri bat, baina baita ere ilusionagarri bat, eta Euskal Herriko gizartearen gehiengoak ontzat emango lukena. Eta eruditu zitzaigun, buelta asko eman ondoren, hau izan zitekeela bat. Eta da, badakigu UNESCOren hizkuntzen zerrenda horretan, euskara oraindik arriskuen dauden hizkuntzen artean dago. Katalana ez bezala, esate baterako. Eta iruditzen zaigu euskal gizarteak, Euskal Herri osoak, gehiengoak ontzat eman dezakeen helburu bat izan daitekeela, helburu partekatu bat, maila soziopolitikoan, gizarte mailan, esatea, 2 hamarkadatan lortu beharko genuke euskara zerrenda horretatik ateratzea. Eta horrek, esan nahi du, ezagutza mailan aurrerapen bat, transmisio mailan aurrerapen bat, egoera legalean aurrerapen bat, eta erabileran aurrerapen bat. Eta iruditzen zaigu 2 urtetan, 2 hamarkadetan, 2 urtetan ez, baina 2 hamarkadetan lor daiteken helburu badala. Eta izan daitekeela helburu konpartitu bat. Ez da inbeste 125 ez, guazen, kualitatiboki egoeraren aldaketa bat suposatu dezaken helburu baten bila. Eta horregatik, jarri dugu helburu hori. Eta, hoi da, gero ja, pixkat, nun kokatzen gara. Eta iruditzen zaigu, azkenengo urte hauetan aurrera pauso nabarmen batzuk eman direla, euskararen inguruan. Ez behar bada inbeste kuantitatiboak, baina bai euskaldintzaren barruko posizioetan. Hori gero joango gara pixat aletzen. Zein dira hurrengo pauso handiak? Hoi zen galdera. Eta pauso handi hoien inguruan refleksio eta pista batzuk ere izan ditugu. Eusko Ikaskuntzaren Kongresuaren barruan egon zen atal bat, E5 atala, justu euskararen egoeraren inguruan eta euskaren kapitalen inguruan landu zen eta gero, hortik sortu ziren konklusio batzuk. Konklusio oso interesante batzuk euskararen biziberritzearen inguruan, eta konklusio horiek Euskal Herriko erakunde, instituzio eta euskalgintzako esango nuke eragile garrantzitsu guztiek sinatu genituen. Hor bada erreferentzia bat. Erreferentzia komun bat segurazki gutxi bezalakoak. Onarpen soziopolitiko ikeragarri zabala lortu zuena. Euskaraldiak ere lortu du. Horrelako onarpen zabal, bai geografikoki, bai soziopolitikoki, eta bai gizartearen aldetik. Beraz, ikusi genuen jontxo, badaude hemen elementu batzuk, barrikuntza batzuk suposatzen dutenak, eta
palanka batzuk, lehen aipatutako palanka horietako batzuk, mugitzen hasi direla aditzera ematen digutenak. Bien, horti pasako dugu, eta horraino. Bien, hori izan nolait esateko sarrera moduko bat. Eta orduan, txostenaren lehenengo, hurrengo partea, bi parte ditu, berrindartu eta jauzi. Berrindartu horretan, esango genuke, zer da berrindartu den elementurik importantena. Eta gure ustez, elementu importantenetako bat, lankidetza giroa izan da. Lankidetza giroa, 3 ardatzetan, esango nuke. Badago, Euskal Herriko administrazio desberdinen arteko lankidetza, badago euskalgintza barruko lankidetza, eta badago lankidetza instituzional eta soziala, esango genuke. Eta hor, aurrera pauso nabarmenak eman direla iruditzen zaigu, eta horrek beste oinarri bat eskaini dezakeela aipatzen dugun jauziari begira. Argazki hauek ezagunak egingo zaizkizue, batzuk behintzat, izango genuke hemen 2017ko korrikan, argazki hau, horre ezaguna egingo zaizue, gehienoi, Irun eta Hendai arteko Santiago Zubian atera zen argazki hau berria zen, berrikuntza asko suposatu zituen. Hemen aditzera eman zen, bazegoela aldarte berri bat, euskalgintza sozialaren eta instituzioen artean, euskararen bizi berritze prozesuan elkarlanerako urrazenduak emateko. Hurrengo urtean, etorri zen euskaraldia. Eta esango nuke, argazki horretan bildu zirela lehenengo aldiz gure historian, eta gure historia gertuan behintzat, eta lehenengo aldiz ez bali mazan, esango nuke oso gutxitan gertatuela aurretik, bildu zirela Euskal Herri osoko administrazio diferenteetako ordezkariak, ordezkari politiko instituzionalak, Euskal Herri osoko euskalgintzako ordezkariekin batera. Zertarako eta euskararen inguruko ariketa sozial praktiko bat martxan jartzeko. Ez aldekotasuna azaltzeko bakarrik, baizik eta egitasmo praktiko bat aurrera eramateko. Azpian, dago gure taldekide Xabier Erizek Nafarroan euskararen inguruan zeuden adostasun soziopolitikoak identifikatzeko egin zuen saio batian. Nun, azaldu ziren oinarrizko adostasun batzuk eta azaldu ziren desadostasun handiak ere. Espero zitekeen bezala. Baina bazegoen ere, zoru komun minimo bat lantzen hasteko oinarri batzuk ere atera ziren hor. Eta gero urte berean udaltope egin zen, iaz, eta udaltopen leloa, buruz ez dakit, baina izan zen, bai, elkar ulertzetik elkarrekin lan egitera. Ados, hori izan zen, udaletako euskara zerbitzuek bultzatutako jardunaldi hartan hartu zen lema. Beraz, esango genuke, guk lehen txostena idatzi genuenetik giro berri hau sortu zen. Eta hau aldaketa handia da. Hau batzutan esan izan dudet, gaur egun nahiko normalak iruditzen zaizkigun argazki hauek 2014an ezinezkoak ziren. Batzuk ezinezkoak ziren. Arrazoi diferenteak, Kasu batzuetan, instituzio batzuk etzialako agertuko, beste batzuetan elkarlan giroa etzegolako, baina argazki hauek batzuk ez ziren posible. Gaur egun oso normalak iruditzen zaizkigu. Baina ohartu gaitezen nondik gatozen ere. Lankidetza horretan, nabarmendu genitzaken lankidetza
hildo berriak edo sendotu direnak, batetik eukiko genuke erakunde publikoen arteko harremana. Iparraldea egituratu eginda, ja, esango genuke badaukagula hor sujeto politiko bat gainera interlokuziorako eta hizkuntza politika bere neurrian meitzat aurrera eramateko gai dena eta baldintza dituena, bere muga guztiekin. Baina Nafarroa, elkarte autonomoa eta iparraldearen arteko elkarlan giro hori ere aspaldi ez genuela ikusten. Hori sortu da. Eta eskubiko argazkia ere, bada, UEMaren eta erakunde desberdinen arteko programa amankomun bat. Bueno, hor badaude bide batzuk bere ondorioak ematen ari direnak. Bestetik, berrindartu da, esango nuke, euskalgintza barruan. Euskalgintza barruan, azkenengo, eta hori 2015ko txostenean nabarmentzen genuen, bazegon hausnarketa giro bat. Esango nuke, euskalgintzako erakunde gehienek, barne hausnarketa bat edo burutua zutela, edo burutzen ari zirela. Eta gure konklusioa ere bada, eta gure sensazioa, euskalgintzak bere etxeko lan asko egin dituela ere. Bere muga guztiekin, baina egin dituela. Eta aurrera pauso batzuk eman ere egin dituela. Eta hor, sartu genitzake, hainbat edebide. Esate baterako, eta hor batzuk jarri ditugu, bersolari elkarteak berak lortu duen eraberritze, zabaltze, edatze eta indartze prozesua, eredugarria, alde askotatik behiratuta, kontseiluak berak hizkuntza eskubideen protokoloarekin egindako bidea eta emandako aurrera pausoa. Topaldian bertan iaz aztertu genituen euskara elkarteek eta euskalgintzak eratzeko zituen aukera berriak, ematen nahi zien aurrera pausoak, eta hor ikusi ahal izan genuen Euskal Herrian zehar zer nolako aldaketak egiten ari dian, egituratzen mota berriak sortzen ari dira, eta hor burura datozkidan batzuk dira hor Aiaraldean eta Laudion esate baterako sortzen ari diren faktoria eredu berria, burura datorkit momentu honetan Iruñerrian aurrera eramaten ari diren proiektua Iruñerriko euskalgintza sendotzeko, gurean ere, Tolosatik Tolosa alderako jauzia eman izan euskara talde bezala eta momentu honetan gainera euskararen maila sortzeko gogoa. Hainbat herrietan Elgoibarren kulturgintza eta euskalgintza uztartzeko eramaten nahi dien bidea, badaude refleksio batzuk oso potenteak. Eta bide berri batzuk markatzen dituztenak. Covidaren ondorioz ere, gero euskaratik iniziatiba sortu zen eta horrek ere, ekarri ditu, adierazten zuen ere euskalgintza barruan. Zegoen lankidetza giroa eta iruditzen zait, Covidak ere ekarri duela euskalgintza barruko elkarren babes eta zaindu beharra, eta hori agerian utzi duela, eta neonek ere esan dezaket, topagunearen barrutik, Covidaren ondoren, izan dugun barneko mugimendu handienetako bat izan dela pixka trinkotzeari begira. Bai herrialdetako batzarretako parte hartzetan, eta sortu diren dinamika berriak, esateateko, aisialdiaren inguruan, oso sakabanatuta zuen taldeek, momentu honetan bildu behar dugu, eta elkarren babesa behar dugu. Horren, etxeko lan horiek egiten nahi dira, eta hau, aste honetako argazkia da, baina esate baterako, herrigorak berak ere, agerraldia bezalako prozesu bat martxan jarri du, herribera guztian, euskararen aldeko iniziatiba berriak sortzeko, eta adibide batzuk jartzearen. Hori guztia, euskalgintza sozialari dagokionez, eta gero dago, lankidetza publiko soziala. Lehen esaten nuen bezala, 3 argazki ekarri ditut ere, eta 3 argazki hauek ere, 3 argazkiek badute berrikuntzarik, bakoitzak berea. Hau, atzoko edo eran egungo berriako argazkia da.
hau da, Emakundek antolatutako, guen euskara eta feminismoa bidelagun, eta, bueno, pues partaideak hor ikusten dituzue, eta iruditzen zait hori, giro berri baten adierazle dela. Hau, segurazki, bain da 10 urte, euskara eta feminismoa izen horiekin eta horrela antolatuta, etzen errezia izango ikusten. Eskubiko argazkia, goikoa, oso oker espaldimanago, segurazki lehenengo aldia izango da, kontseiluak eta hizkuntza politikarako sailburu ordetzak batera jardunaldi batzuk antolatzen dituztena. Oraindik ez dira egin, eta itxura polita daukate, bai batzuk eta bai bestek. Hizkuntzaren unibertsalizazioaren inguruko jardunaldiak. Eta azpikoa da, joan den astean, Baionan egin genuen argazkia. Nafarrak falta dira, ezin izan zutelako etorri, baina horre elkargoko lehendakari eta Baionako alkate den personak euskaraldian izena emateko dei zuzena egitea iparraldeko biztanle guztiei, ondo behiratu historian, zestu aurkituko horrelakorik segurazko aurretik. Bien, honen guztiaren inguru, bueno, hau ikusten dugu, eta hau lankidetza ardatzagoik garrantzia handia ematen digu, irutze zaigulako hemen kapital ikeragarria daukagula ondoren aipatuko dugun jauziari begira. Bueno, esan dizuet, 10-etarako bukatzen dugu seguro, lasai, ez dago problemaik, hori, bien. Lankidetza publiko sozialarekin jarraituta, hemen gure refleksioa da, hau zergatik azpimarratzen dugu. Sinistuta gaudelako, eta hortik gatoz gainera, gizarte ekimenetik gatozen persona gara gehien zuenak, gizarte ekimena dela Euskal Herriak daukan eta Euskararen biziberritze prozesu honek duen kapital garrantzitsuenetako bat. Hori gabe, hizkuntza biziberritze prozesua ezinezkoa da. Hemen daukagu gako nagusietako bat. Beraz, hori, eta hau instituzio guztiekin gaudenean behin eta berriz azpimarratzen dugu, hori zaindu beharreko, sustatu beharreko eta indartu beharreko elementu bada. Euskararen biziberritze prozesua ezinezkoa izango zen eta izango da gizarte ekimenik gabe. Horrek esan nahi du inbertsioare behar duela. Eta hor, inbertitu egin behar dela. Askotan, gastu bezala edo diru laguntza bezala ikusi den hori inbertsio bezala, inbertsio sozial bezala hartu behar dela aintzat. Horregatik, planteatzen dugu ere, orain arte egon den deialdi sistema horretatik aurrera pauso bat eman behar dela. Eta hemen horri sendotasun bat eta hitzarmen bidezko eta beste formula batzuen bidezko egonkortasun eta sendotasun bat eman behar zaiola. Eta parez pareko lankidetza sistemak ere sustatu eta aurrera eman behar ditugula. Ez dago bat bestearen gainetik, hemen parez pareko lankidetza. Bakoitzak bere funtzioak eta bakoitzak bere ardurak dituela. Eta horrek berme juridikoak ere eskatzen ditu. Hemen daukagu, puñeta bat, batez ere, esango nuke, Europatik datozen irizpidetatik eta zailtzen dutelako gurea bezalako ehun asoziatibo eta borondatezkoa dena askotan hori egonkortzeko moduak zailu egiten dira. Egia da Europan ezoikoa dela hemen daukagun bizitza asoziatiboa. Ez da ohikoa. Eta oso mesfidatik begiratzen dutela, eta, oztopak sortzen dira. Eta azken bola honetan esango nuke, batez ere, hemen bertan ere, estatuko hainbat legek ere oztopatzen dituztela askotan, Euskalgintzako jarduera
ohikoa. Eta hori ikusi dugu deialdietan, eta bar, eta hori, bueno, guain sartu nahi zela hori topaguneko lehendakari gisa, ikusiet, hainbat herrietan zer nolako zailtasunak eta sortzen diren ohiko jarduerak aurrera eraman ahal izateko edo hitzarmenetara iristeko. Lau urtetako hitzarmenak esaterako gero eta zailago gertatzen di, bueno, hor daukagun entramadu hori. Bueno, baina, lankidetza publiko soziala behar baldin bada, gizarte ekimena zaindu, babestu eta indartu egin behar da. Eta horretarako, baliabideak eta horretarako babesa eman behar da. Hori da. Eta berrindartze honetan, baita ere, ikuspegia jarri dugu herrigintza berrian. Izango eta idea nagusiena, izango litzateke, azkenengo urte hauetan, euskalgintzaren eta beste hainbat gizarte eraldaketarako aktoreekin dagoen gurutzaketa eta dagoen gero eta konpliziatea handiagoa. Izango genuke nolabait, euskalgintzan eta euskal elkarteetan ere, hori bizi izan dugu, euskeran hasi eta euskeran bukatzen ikuspegi hori zabaltzen ari dela. Eta implikazio gehiago eta konplizia gehiago sortzen ari direla bestelako mugimenduekin. Lehen aipatu dut, euskara eta feminismoa jardunaldiak eta esate baterako iruditzen eta azkenengo 5 urte hauetan oso nabarmena dela euskalgintza zenbat ari den ikasten feminismotik, ez dakit aldrebez hainbeste den, eta zenbat hausnarketa partekatu dagoen edo zenbait hausnarketetan lotzen diren bigaiak. Alde horretatik 3 kontzeptu edo landu nahi izan ditugu. Zoru komunaren batetik, egitasmo partekatua eta gero lankidetza publiko soziala. Iruditzen zaigulako hor jokatzen dugula asko etorkizunera begira. Zoru komuna esaten dugunean zer esaten dugu? Batzen gaituena. Osea, zer da batzen gaituena? Eta hori aurreko txostenean esaten genuen. Aurkitu dezagun zer den euskaldunon arteko zoru komun hori. Sinistuta gaudelako gehiago dela batzen gaituena, banatzen gaituena baino. Hizkuntz komunitatearen ikuspegitik. Eta hor gainera lan garrantzitsuak egin dira. Bat aipatzeko Xabier Erizek berak, hori interneten aurkitu dezakezue, eta badago laburpen bat oso interesantea, eta harrez irakurtzen dena, eta egin zuten euskeraren gaineko oinarrizko diskursoak lana. Hori 2014 uste egin zutela, inguru hortan, eta bereik bilatu zutenetan, zeintzu dira euskal gizartean, kasu hortan elkarte autonomora mugatutako lana zen, baino, zeintzu dira herritarren artean oinarrizko adostasunak hizkuntzaren inguruan. Eta esate baterako horratera ziren oso ondorio argiak. Ondorio argi bat zen, elkarte autonomoko biztanleen, uste 188 zela, ados zegoen hizkuntzak errespetatu behar zirela esaldiarekin. Ez da asko, baina ez da gutxi bizigaren garaietan. 180 ematen zion balio bat euskerari. Pragmatikoa, emozionala, ideologikoa, baina 180 balioren bat ematen zion. Eta 160 ere ados zegoen euskara sustatzearekin, naiz eta baina batzuk jarri, batzuk, eta 160 ados zegoen euskararen aldarrikatzearekin. Alegia, euskararen aldeko neurri sakonak ematearekin. Zoru komuna ari garenean, era honetako ideiekin ari gara. Nun daukagu zoru bat, nun hor ondo jokatzen baldin badugun, aukera izango dugun aurrera egiteko. Hori elkarte autonomoari dagokionez. Nafarroan diferentea da. Nafarroan daukagu eren bat alde, eren bat kontra eta eren bat jarrera neutral edo ezaxolatian esango genuke. Horregatik ere, gure reflexioetan sartzen da, Nafarroan
aurrera egin ahal izateko ezinbestekoa izango zaigula, momentu honetan tartean dago neren hori aldeko jarreretara erakartzea. Eta horrek jarriko duela oinarria, benetan, hizkuntza biziberritze prozesu sendo bat bideratu ahal izateko Nafarroan. Eta iparraldean, gutxi gora bera oso korrespali banabil, zegoen eren bat alde, euneko 20 bateo kontra eta beste guztiak gehiengoa zegoen posizio urrun batean esango nuke. Ezin dugu ahaztu, iparraldeko biztanleen erdia, praktikamente, Frantziar estatutik etorritakoa dela. Orduan, bueno, horiek dia, pixat, zoru komuna zari garenean buruan dauzkaguna. Eta horregatik iruditzen zaigu, importantea dela, balio sozial partekatuak ere, euskalgintzatik lantzea eta beste eragile eraldatzaileekin ere partekatzea. Eta hor baditugu, oinarrizko idea batzuk, balio partekatu batzuk, euskal gizartearen gehiengoak bat egiten dituena. Eta horiekin lotzea euskararen biziberritze prozesua oso importante iruditzen zaigu. Eta horreun batzuk aipatzen ditugu, ez? Aniztasuna, askatasuna, berdintasuna, tokikotasuna, justizia. Tokikotasunaren inguruan, esate baterako, COVID-a iritsi den honekin, oso nabarmena izan da, batez ere, esango nuke, merkataritza txikiak, leku askotan, zer nolako onarpen ona egin dion euskaraldiari, euskaraldiak bat egin duelako ere, hain zuzen ere tokikotasuna sustatzearekin. Eta hor bat egin dugu. 0 kilometroaren filosofia, bertako produktuak lehenestearen filosofia, kasu honetan bat egiten du euskaraldiaren filosofiarekin. Eta hor badaukagu zoru komun bat. Edo, genero berdintasunaren alde ari garenean, eta hizkuntza berdintasunaren alde ari garenean, azkenean berdintasunaren alde ari gara, eta hor badaukagu zoru komun bat. Hor dauzkagu konplizidadeak, eta hor dauzkagu landu beharreko, esango nuke, zoru komun horiek, ez? Kasu honetan, esango genuke, erakunde, talde, elkarte, eraldatzaile guztion ametsa dela, gizarte, justuago bat, hobe bat lortzea, eta euskaltzaleok, hain zuzen ere, euskararen ikuspegitik lantzen dugula bide hori. Baina bat egiten dugu bidean beste hainbat agente eraldatzailerekin. Eta hor, importantea da gizartearen balio sistema ondo ezagutzea ere. Hori, nolabait irudikatzeko, izango genuke, euskara jendea hor gaudela, hiztun komunitatea hor daukagu, dinamika sozial eraldatzaileak eta euskal gizartea hor. Eta, kasu bakoitzean, ikusi behar dugu, ze balio, ze diskurso, ze estrategia garatu. Izan behar dutenak koherenteak, baina izan behar dutenak ere egokituak kasu bakoitzera. Egitasmo partekatua, da azkenean bat da, ze balio ditugu komunean eta elkarrekin zer egin nahi dugu. Eta elkarrekin egin nahiko dugun hori, azkenean zoru komun horren gainean eraikiko dugun egoera desiratu hori lortzeko bidea izango da. Eta hor, bizitza proiektu baten ametsa egiten dugu, agente eraldatzaile guztiok, eta eraldaketa horretan, hizkuntza gutxituen biziberritzeak toki naturala ere badu. Azken batean, desiratzen dugun egoera berri horretarako, herri honetan, nahi dugun herri, hobe horri begira, euskararen biziberritzeare ezinbesteko elementua delako. Eta hori da, konpartitu behar duguna, eta hori da ere, beste agenteekin batera landu behar duguna. Eta hau, eta esate genuen, eta hau bada, ezinbestean ere, zientifikoki jarraitu, hau aldatzen dikoa, guk ere jakin behar dugu, herritarren iritziak nun dauden, ez joateko, ez urrunegi eta ez motzeki.
Iruditzen zaigu oso importantea dela hizkuntzaren biziberritze prozesua arrakastaz burutuko bali bada, gizartearen balioak, gizartearen iritziak, gizartearen sinismenak ere nun dauden, hain zuzen ere hor eragiteko, eta horretan ere oinarritzeko egingo duguna. Bueno, eta gero dago lankidetza publiko sozialaren esparrua ere. Eta hemen, azkenengo urte hauetan, ikusten ari gara ere, badagoela aldaketa handi bat. Azken bolada honetan asko entzuten dugun kontzeptu bat, gobernantza partekatua, gobernantza mistoa, gobernantza berria izaten da. Hori, oraingoz diskursoetan badaukagu, praktika askoz ere komplikatuagoa da, kasu batzuetan eramaten ari da aurrera, baina esango genuke, esate baterako Euskaraldia badela gobernantza mistoaren, gobernantza partekatuaren adibide egoki bat. Eragile sozialak eta eragile instituzionalak batera, baino parez pare, bakoitza bere funtzioarekin eta bere ardurekin, egitasmo amankomun bat aurrera eramaten elkarlanean eta elkarrekin. Iruditzen zaigu alde horretatik, euskalgintza eta euskararen inguruko hainbat ekimen jarrita daudela oso ondo parametro berri hauetan. Momentu honetan, esango genuke, bide hauek Europa mailan gero eta gehiago ari direla entzuten, Euskal Herrira ere etorri zaizkigu, momentuz teorikoki ematen du badagoela interes bat eta adostasun bat horrelako parametro berriak behar diren horretan, naiz eta gero praktikara eramaterakoan, ikusten dugu horrek ze zailtasun dituen. Eta zailtasunak egon hor daude. Esan izate, martxan praktikan jartzen dianean horrelakoak, sortzen dira zailtasunak, baina iruditzen zaigu euskalgintzak aurrera egingo balin badu, euskararen bizi berritze prozesuan sinisten balin badugu, eta hala sinisten dugu, eragile sozialek, eragile instituzionalek eta euskalgintzak parte hartu behar dugula, ezinbestekoa dela, gobernantza sistema berri bat ere martxan jartzean, nun denek aitortuko diogun elkarri norbera daukan funtzioa, funtzioien osagarritasuna landuko den, eta elkarlan horretatik indar berriturik aterako garen. Iruditzen zaigu, azken urte hauetako praktikak erakusten duela, bide hori jorratzen denean, emaitzako beak diela. Ez da bide erraza. Komplikatua da. Eta hor, konplizitateak landu behar dira, oinarrizko konfiantzak ere landu behar dira, eta gero erantzukizun banaketa bat ere egon behar du. Eta parez parekotasun hori ere errespetatu behar da. Ben. Eta gero, jauzi. Bueno, hau pixatzen, zango genuke pixat oinarrizko, vale. Bien. Ondo. Ikuspegi metodologiko teorikoa izango litzateke, nabali maizue, eta jauzi. Jauzi hori, nola kokatzen dugun, eta olertzeko, hau, Carmelo Aiesta kideak landutako pixkate partea da, baina zuek ulertzeko. Ikuspegi sistemikoa edo aplikatu nahi izan dugu. Eta honekin zer esan nahi dugu? Honekin esan nahi duguna, ezin diogula begiratu bakarrik euskararen zatiari, edo ezin diogula bakarrik begiratu euskaldungoari edo euskal hiztun komunitateari horrelako jauzi handi bat emateko. Azkenean, gu sistema batean gaude, eta sistema hori da, elementu desberdinak interaktuatzen duten egoera bat, funtzio bat betetzeko. Baina elementu guztiek daukate garrantzia. Esate baterako, euskararen kale neurketak ikusten balin baditugu, 89an egiten hasi zirenetik Euskal Herrian, euskararen erabilera 10% eta 15% artean ibili da. Beraz, badirudi, gure sistema antolatuta dagoela erabilera horri biltzeko. Naiz eta ezagutzak gora egin eta
Eta orduan, elementu batzuk bultzatzen dugu erabilera hori hobetu dadin, baina beste elementu batzuk justu hori frenatu egiten dute. Zate baterako, Euskal Telebistaren kasuan, badaukagu elementu bat bultzatzen ari den euskararen erabilera, baina badaukagu beste elementu bat frenatzen ari zaiguna. Orduan, ez da nahikoa sistema aldatzeko, euskararen alde ari den horri bakarrik begiratzea. Sistema aldatuko alin badugu, sistema osoa begiratu behar dugu. Eta hor ikusi behar da, ETB batekin zer egin, ETB birekin zer egin, eta bakoitzak ze funtzio betetzen du, baina sistema osoari eman helburu bat, helburu eraldatzaile bat. Horregatik, funtzio edo helburu berri bat behar da. Eta helburu horrek ere izan behar du, esango genuke, motibagarria, eta izan behar du errealista, baina ambiziosoa. Gizartea ez da mugituko, esaten bali badigu, hurrengo 20 urtetan lortu behar duguna, erabilera 2 handitzea dela. Hori ez da, sistema osoari jarri behar dugu helburu errealista, baina ambiziosoa. Eta lorgarria. Eta helburu horri begira, ezinbestekoa zaigu, ez bakarrik euskaldungoa mugitzea, baizik eta euskaldunak ez direnak ere parte egitea, eta bakoitzari bere erantzukizunetik eta bere posiziotik mugitzeko eskatzea. Justu, irailean, argitaratu zen Katalunian, liburu hau, batzuk ezautuko zu, Carme Junget, hau da soziolinguista katalan bat, eta oso bitxein zet, saltzen nahi da txurroak bezala, Katalunian. Sekulako eragina izaten nahi da, besteak beste esaten duelako, katalanak aurrera egin dezakela, baina desagertzeko arriskuan ere badagoela. Eta besteak beste aipatzen du, aktibazio sozialaren garrantzia, eta beste aipatzen du, katalanak aurrera egingo badu, ezinbestekoa dela, katalana salbatuko dela, ez dela salbatuko katalan hiztunei esker, baizik eta salbatuko dela, etorri berriak katalan ekosisteman integratzeko integratzea lortzen balin bada, eta katalan hiztunak ez direnak ere, konplize bihurtzeko aukera lortzen balin bada. Horre pizat, honekin egingo luke bat. Ben, hori izan, komentatzen hain izana, eta honek 3 aurrelan edo. Eta hau da, pizat txostenarekin ere provokatu nahi duguna. Eta da, toia maila, euskalgintza mailan, baina baita maila instituzionalean, orokorrean, izango listateke, zein da lortu, zer da lortu nahi duguna? Edo Ibar mailan, zer lortu nahi dugu? Hurrengo belaunaldia berri begira. 2040an nun egon beharko genuke. Helburu horri begira ja, sistema guztia aktibatu behar da. Eta sistema guztia, esan nahi du, ez bakarrik euskaldungoa, ez bakarrik euskalgintza, baizik eta bestelako eragileak ere martxan jarri behar ditugula. Eta hor ja, euskaraldiaren kontestuan jarriko dut hau. Eta hor ja sartzen da, ariguneak eta bestelako eragileak interpelatzearen garrantzia. Eta gero gizarte proiektu berri baten beharra ere erakutsi. Eta hau, beste ilusio batzuekin ere lotu. Eta esate baterako, berdintasunarekin ari garenean, eta lehen aipatu bezala, genero berdintasunaren ikuspegia sartzea ere, eta hor konplizidadiak lantza, ezinbestekoa izango da. Hau planteatu genuenean, esan den abia puntua zen. Aurreko fasean, euskararen biziberritze fasearen lehen fase honetan, lortu dugu elkarte autonomoan eta iparraldeko eta Nafarroko iparraldean behintzat, praktikamente 25 urte azpiko aur eta gazte guztiek
euskaraz jakitea. Nola baita esateko? Elkarte autonomoan eta Nafarroako iparraldean ia iritsi gara ezagutzaren universalizaziora. Baina badakigu nun gauden erabilerari dagokionez. Urrengo 20 urtetan, datorren belaunaldiari begira, hau bide gurutzearen idearekin lotzen da, esango genuke, ezagutzari dagokionez eta euskal ereduetako matrikulazioari dagokionez, ia, 20an egotetik 1980an, gaudela 80-90an egoteraino. Hemen ez daukagu askorik aurreatzeko. Nun aurreatu behar dugu? Jauzia nun dator? Eta zertarako jauzi hori? Eta horregatik esaten duen. Irakaskuntzari esker euskaldunduntako belaunaldi horiek hiztun aktibo bihurtzea izango litzateke helburua. Jakitetik erabiltzera pasatzea. Arriskua nun daukagu? Askotan esan dugu, oraingo zapaia ikutu eta hortik ez pasatzea. Eta ezinbestekoa da horretarako euskara eskaini eta lehen ezten duten guneak nabarmen handitzea. Eta jauzia nun? Buelta asko eman ondoren, eta ez da bai da desente, zaten hasieran zen esparru bat, bi, nun jarri, hemen bi esparru nabarmen. Bata da, ikasten ari diren bitartean erabat osagarri izango zaian eremu ez formala, eta ikasi ondoren ikasketa prozesuari segida naturala emango dion alor sozioekonomikoa. Nola baita esateko, bi esalditan. Eskolak bakarrik ezin du, eta bi, zertarako ari dira euskaraz ikasten, gero ezingo balima dute lan euskaraz egin. Eta hau, eskema honetan laburbiltzen genuen, ez? Hemen dago hezkuntza, hezkuntzan jarraitu beharko dugu lanean. Fuerte gainera. Hezkuntza gainera, eta hor COVID-a jarri dut, COVID-ak zerbait agerian utzi balima du, izan da ere, zer nolako egoera zaurgarrian aurkitzen gara nehen bat esparrutan. Bat hezkuntza da. Hezkuntza desagertzen bada, familia eta ingurune erdaldunetako aurre eta gazteak euskararekiko daukatek kontaktua galtzen da. Hor atzera egiten da. Bi, ikusi dugu, 6 txostenak eta azkenengo ikerketek erakutsi digute, batxilergoa bukatutakoan, batxilergoa bukatzen duten ikasleen artean, euskara maila altua dutenak ez dira erdia iristen. Maila hartaina dutenak eta maila bajoarekin ateratzen dianak, baita D ereduan ikasitakoen artean ere. Eta hor gainera, dauden zantzuak dira, azkenen urte hauetan, maila hori jaisten ari dela. Erabileran hortxe gabiltza, ez aurrea esatzea, zengo nuke orokorrean, badia esparro batzuk aurrea, baina hortxe, eta gero daukagu, etorri berrien erronka ere, guzti horiek ere, euskararen ekosistemaan pixat nola sartu, ez? Hezkuntzan baditugu. Hezkuntzan jarraitu beharko dugu lanean universalizazioa garatu dadin. Baina, gure ustez, hurrengo 20 urtetan partida nagusia jokatuko da hemen. Alegia, momentu honetan, esan genezake, eta esaten dute, elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean, haur eta gaztei zuzendutako egitasmo, produktu eta zerbitzu guztiak defektuz, euskeraz eskaini daitezke. Ulertzen dute. Hor, jauzi bat emateko aukera eta beharra daukagu. Horregatik planteatzen dugu jauzia. Segin daiteke. Eta bigarrena izango litzateke, hemen, esparru sozioekonomikoan. Bien. Eta bukatzen dut, Lehen esan dakoa. Eskolak bakarrik ezin du. Eskolak lan asko egin du, lan asko du egiteke, baina eskolak bakarrik ezin du. Edo, eremu ez formala, euskalduntzen hasten gara, eta egoera diferenteak dira, Gipuzkoan hobeto gaude
beste herrialdeetan baino, inguru batzuetan ja nahiko euskaldunduta dago geruza hori, beste leku batzuetan gutxiago, esparru batzuetan gehiago, kirolean gutxiago, normalean, futbolean gutxiago, normalean, bueno, hor badaukagu, eta hor sartzen da, Euskaraldiarekin, ari guneetan egin nahi genuen lanketa hundia, eta pues, egingo dugu alduguna. Bueno. Lehen esaten nuena, adin betetik bera danak euskalduna dira, baina gehienen ezagutza maila mugatua da, eta berez euskara zein daiteke eskaintza hori. Badaude aukerak. Nun ikusten dugu hor, ze alor izan litezke. Hor dauzkagu, eskol orduz kanpoko jarduerak. Daukagu, eta hor, COVID-ak ere erakutsi digu ze ahul gauden hor, eremu digitala eta ikusentzunezkoen eskaintza guztia. Kultur eskaintza. Eta hor ere, bapatian, pasagara kaletik, pantailara. Eta pantailan, iristen garen lekura. Eta gero familien garrantzia. Bien. Eta gero dago, alor sozioekonomikoa. Oso modu zabalean hartuta, publikoa eta pribatua. Ongo litzatekena, eta hor, bai, lehentasunak aldatzen dira egoera soziopolitiko eta soziolinguistikoaren arabera. Ez da gauza bera Eibar, ez da gauza bera Lekeitio, edo Iruñerria, edo Baiona esate baterako. Eta hor, alor sozioekonomikoa edo esparru ez formala, leku bakoitzean egoerak ere diferenteak dira. Eta baldintzak hemen jauzi hauek emateko naiz batean, naiz bestean, akordio politikoa ezinbesteko da honetarako, eta gizartearen babesa. Eta esango nuke, Euskaraldiaren muina hementxe daukagula. Hemen daukagula, bai alor batean eta bai bestean, jauzi horren oinarria jartzeko lanean ari garela. Alor sozioekonomikoan ere, tau, txostenean jarrita daukau, inoizko unerik egokienean gaude. Esaldi hau pre-COVID da. Guen matizatu gara daukagu. Guen da urte bete, egoera hobean genden. Honi ekiteko. Baina, naiz eta zailtasunak pasako ditugun, badaude faktore batzuk hala ere, aurrerapen hau eta aurreratzeak posibilitatzen dituztenak. Lehenengoa, oso importantea, lan mundura inkorporatzen ari da inoizko belaunaldirik euskaldunena. Eta belaunaldi bat zenbait esparrutan gaineraia erretiratzen ari da edo gara ez dakiz esan. Bueno, pauso hau gainera ikusi egiten da posible. Are gehiago, zango izuet. Eta hau, grabatzen nahi da, baina, potako dut. Iruditzen zait, kasu askotan, erdaldunek garbiago ikusten dutela, euskaldunok baino. Tokatu zaidako, hainbat administrazio publikotan, erdaldunek esatea. Pero si esto ya está, si lo tenéis hecho. Ikusten dutelako, datozen gazte guztiak euskaldunak direla, badagoela dinamika bat, bereik ikusten nahi dira, posible dela, eta egin daitekela. Eta askotan, justu falta da beste aldea. Jakintzare badaukagu, badakigu lan mundua, administrazioa, nola euskaldundu daiteken. Are gehiago, nola euskaldundu den ere badakigu, bauzkagu adibideak. Hori zabaltzea da kontua. Eta gero testu inguruak ere neurri batean laguntzen digu. Esate baterako lan munduan, hori Carmelo Iestak asko jorratu du, eta bere eranskinean hor dago, momentu honetan, arrakasta daukaten enpresek, hizkuntza kudeaketa egokia egiten dute kasu gehienetan. Hizkuntzen kudeaketa momentu honetan ezinbestekoa zaie praktikamente munduko enpresa guztiei. Eta guk hor badaukagu bentaja bat. Kasu askotan ja trebatuta gaude. Publizitate ez egiteagatik, baina denok badakizue, Eibarren kokatuta dagoen enpresa digital bat esate baterako, oso ondo etorri zaio
hemengo hizkuntzen kudeaketa aurretik jakin izana nola egiten den, kanpora bere produktuak eta bere zerbitzuak saldu ahal izateko. Beraz, hemen belaunaldi apustu badago eta erakunde apustu bat. Eta hemen jauzi hau egin daiteke, baina honek eskatzen ditu gauza asko. Eskatzen ditu, hau tarte bezala neukan, aipatu dugulako, onarpena eta araua bai, baina gainea instituzioen eredua eta gidaritza, hiztun komunitatearen aktibazioa eta entitatek protagonismo hartzea. Nolabait esateko, euskaraldiaren inguruan egiten ari garena, baina ja beste dimensio batean. Eta hor, instituzioen eredugarritasuna hor dago. Kasu askotan ja aurrera pauso oso nabarmenak eman dira, baina hor garbi dago, instituzioak aurretik joan behar dutela, barne jarduera euskalduntzea dela helburua, hor arautzea hori, naiz eta lege oztopoak ere sortu daitezken, zuzeneko eskaintza landu behar dutela, eta hor, diru laguntzen baldintzak esate baterako, hor badaudela moduak ere, gero, euskararen erabilera hori irradiatzeko. Hiztun komunitatearen aktibazioa ezinbestekoa izango da. Arduradun gisa, langileen gisa, bezero gisa, guk ere ahaldundu behar dugu maila hortan, eta erabilera hori areagotu bakoitzak daukan bere posiziotik. Komertziotan euskararen erabilera askoz gehiago handitu liteke, lehen hitza mundu guztiak euskaraz egiten baldin badu. Kanpotik etorri diren personak lehenago animatuko dira eta ilusionatuko dira euskaraz ikastera, baldin eta bezeroek ere euskaraz egiten baldin badiate. Inork ez baldin badu egiten, zertarako ikasiko dute. Eta bar. Eta gero, entitatek protagonismo hartzea. Hori ari gara saiatzen euskaraldiarekin, eta hori da hemen planteatzen dena beste dimensio batean, ez? Eta hori da, euskalduntze prozesu hori kokatzea hizkuntza aniztasunaren kudeaketan. Eta horrek beste kontestu batean kokatzen du ere, esango nuke, euskararen biziberritze prozesua. Horrek eskatzen ditu diskurso eta praktika berriak, esate baterako txostenean Carmelo Aiestak landuta dukana da, batez ere, enpresa handiei begira, ze diskursorekin joan gaitezke. Ez da gauza bera, herriko elkarte bat euskalduntzeko eskatzea, edo IKEA batera joatea. Por cierto, hau, iparraldean askotan komentatu izan diet, bitxia da, Baionan, esango nuke, euskera gehien zuen, naiz da ez gehiegi izan, gehien zuen erabiltzen duen enpresa izatea, euskararekin eta Euskal Herriarekin zerikusirik ez token enpresa bat. Ez dugu publizitatea egingo, baina da sua eta kea, pues hor dabil. Bien, gauza bat egingoet, bajola ez bazaizu eta bestela ere bai, eta da, iapela. Ura eangoet. Eta honek eskatzen digu hori, entitatek ikustea, euskararen indartzea ere bereien interesakoa dela. Hor interes asko daude. Hor dago gizarte erantzukizuna, dago partaideen asebetetzea, dago legea betetzea, dago bezeroak aintzat hartzea, dago bertako arduradun langile edo partaideen nahiarekin bat egitea, eta bar. Bien, eta jauzia nola, eta ja, honekin bukatzen dut, hor, jauzi honetan, daukagu beso teknikoa ere beharko da, baina beso teknikoa janeko trebatuta daukagula, nik uste badaukagula teknikari multzo importante eta ondo trebatua horrelako lanetan,
badaukagu oinarria, horrelako jauzi baterako, badaukagu nun begiratua, eskarmentua badago, hor ere, eta aipatzen genuen, badago arrakala bat, sektore publiko eta euskalgintzaren artean, esango genuke, arrakala baldintzatan, eta hori ere begiratu inbar da, eta hori ikusten da bai aholkularitzetan, bai komunikabidetan, bai euskalgintzan eta euskara taldeetan, hor dagoen arrakala hori handiegia da, gero bakoitzak betetzen duen funtzioari begira, eta horri sortzen ditu tensioak, eta gero lege eta arauen eskakizunak ere hor daude, eta betein berdia. Hemen konsumitzailearen legea onartu zen, eta betetze maila oso apala da oraindik. Eta horre aurrera pausoak eman behar dira, hizkuntz eskubide horiek bete daitezen. Arrakasta izango da apustu politikoa egitea, erantzun tekniko egokia ematea, eta herritarrak aktibatzen. Hiru horiek beharko ditugu. Batek fallatzen baldin badu, eskaz ibiliko gara. Euskaraldia eta euskaltzaleen sarea badira horren pixkat adibide eta referentzia importante bat. Eta bukatzeko diskursoen egokitzapena ere behar dugu, euskararen inguruan. Eta hor, zaten, bueno, euskararen aldarria oinarrizko eskubideen alorreara ere pasarazi behar dugula. Ez da aldarri bat, nola ja eskubide batzuk betetzaren inguruan jarri. Bada ere importantea gizartearekin bat egitea, gizartearen nahiarekin bat egitea, aurretik joan arren baina ez urrunduta, eta etorkizunean lehiatzeko, batez ere alor sozioekonomikoan, euskararen beharrera azpimarratzea, eta gero euskaltzaleen bulkada ezinbestekoa izango da, aurrerantzean ere. Bizigaren egoera minorizatu honetan, ezinbestekoak izango dira administrazioaren bultzadak, ezinbestekoak izango dira arauak, ezinbestekoak izango dira finanziazioak, baina horiek denak alperrik izango dira, espalima dago, herritarren eta euskaltzalen bulkada. Eta bueno, horrela, labur, hau da txostena, pizkat. Eta guain bat ez dakit komentarioren batzuk, alderaren bat, saiatuko naiz laburxiago, baina gira da, bueno, uste nu laburxiago gozala, baina mamia dago. Bueno, galderarik egin nahi baldin badezue, komentario, bat behintzat, bat, hola. Bai. Kuriosidadetxo bada, sin más, Bizkate euskara elkarte baten ikuspegitik edo, komentatu duzu, hizkuntzaren bizi berritze prozesu horretan ezinbestekoa dela sistema bere osotasunean aintzat hartzia edo kontutan hartzia, ordan euskal hiztunez gain, kanpotik datozenak eta gero euskal hiztunak ez dirazenak bebai. Askotan nekez ailegatzen gara euskaldunen gana. Zelan ailegoko gara. Bai, eta hori, ni uste guk Euskal Elkarteok hasieran gainera gure historian sortu ginen lehenengo funtzioa izan zen euskaldunak trinkotzea. Eta indar guztiak hor jarri genituen, eta hori izan da gure funtzio hori nagusiena, eta hori da oraindik, ez? Gure reflexioa izan da, momentu honetan ja, eta euskaralditik ere bai, Euskal Elkarte mugimendutik, baina esango nuke euskaralditik ere reflexio bera egin dela, eta da, erdaldunen gana ere gehiago ere itxe behar garela. Eta erdaldunak esaten dudanean, esaten dut betiko erdaldunak, hemen bizi izan dianak, eta azken urte hauetan etorri zaizkigun erdaldun edo hiztun berriak, ez? Ezinbestekoa zaigu esplikatzea, ni uste, zein den egoera, zertan ari garen, eta zein den beraiek egin dezaketena. Esperientzia personal bat. 2 urtez, guendala urte bete bukatu nuen,
25 saio, eman dituen Osakidetzan, erdi eta goi mailako arduradunei, eta zen hizkuntza lidergoari buruzko 4 orduko formazio saioak. Gehienak erderaz, eman dituen. 25-etik 20 erderaz. Eta gehienak zian, erdi eta goi mailako arduradun erdadunak. Eta oso esperientzia positiboa izan zen. Askorentzat, lehenengo aldia zen, beraiei zuzenduteko diskurso bat bizi berritze klabean. Eta esateko bida. Hau da egoera, hontan ari gara, eta eskema hontan zuen bete beharra, zuen funtzioa hau da. Eta gainera, batzuei esaten nien. Eta gainera, motibatuta bali mazaudete oso ondo. Baina ez bazaudete motibatuta, hau hartu behar dezue, zuen kudeaketaren zati bat bezala. Genero berdintasuna zaindu behar duzuen bezala, eta berdintzait gizonezkoak izan, emakumezkoak izan, rekalzitranteak izan edo ez, hau bete behar dezue, hau ere bai. Motibatuta bali mazaudete, beteko dezue gaina gustuago. Zate baterako, ez? Eta gero dago, gizarte mailan herritarrei ere partaide egin behar ditugu, ez? Eta aurten, Euskal Aldian bertan ere hor pauso bat gehiago eman dugu. Gehiago gatzezki esplikatzen erdaldu nahi zertan ari garen. Ze besteak beste, batzuk ere, aurrekoan, eta batez ere etorri berri batzuk eta ez zuten oso ondo ulertzen zergatik, zu zeratik zatoz. Euskaz jakinda ez dutela ulertzen. Zeratik aizea. Bueno, horren iruditzen zait, oso importantea dela esplikatzearen. Hontan ari gara, honegatik. Jontxo, esnekin. Askoen entzuna da, esnekin. Bai, ni nahi nizun galdetu, argi dau, COVID-an kontua ez dala kontutan hartu txostenian, ez? Baina, bai agerian geratu dela, eta uste du komentatu zula, arrakala modukoa sortu dela, ez? Bai teknologia aldetik, bai hizkuntza aldetikan, oin konfinamenduakin eta holan. Eta adibidez, justo ume hoiei, etorkin hoiei, nola jauzia hor, nik uste dut handiagoa izango zela, ez? Eta ez dakiz segako edo daitezken jauzi hori emateko edo ematen hasteko, ez? Pixat hori, COVID-ak sortu duen arrakala hori, pixat nola lehundu batez ere etorri berriai begira, ez hori izan, ez? Nik uste COVID-ak lehen genituen arazo batzuk egin die lupa jarri. Hori egin du, ez dago berririk, ez dago arazo berririk, egin die lupa jarri. Lupa horietako bat hori da. Eta da, bat hezkuntza mailan, behar bat nabarmendu dela, eta behar horre erantzuna orain zaildu intzaigu. Egia, orain behar horri erantzuteko zailtasunak ditugula. Ze, hizkuntza praktikatzeko aukerak, batez ere, aktibidadeetan, kaleetan, parkeetan, hor dauzkagu ez, elkar harremantzeko modua, eta guen hori ikeragarri zaildu zaigu. Alde horretatik, esango nuke, bat hezkuntza barruan egin beharreko lana dagoela, eta hor sartzen dira baliabideak, sartzen dira pedagogiak, sartzen dira hor jarri behar dan indar gehiago, hortan ez dago dudarik, eta hor gauza batzuk sumatzen dugu nola egin daitezken, beste batzuk ez dauzkagu hain argi. Gauza dian bezala. Nik uste horrek ere planteatzen dizkigula galderak. Arnasguneetan nola lortu daiteke etorri berrien integrazioa arnasgune izateari utzi gabe. Hor dugu galdera bat, erantzuten erresa ez dana. Hori eguneroko, baina badago kontu bat, eta da, edo hurbiltzen gara, edo hitz egiten dugu, eta hurbiltzen gara, edo nekez izango dugu horra aurrera pausorik, ez? Batez ere goera hontan. Eta ez gara hurbiltzen ari gehiegi, gauza dian bezala. Alde horretatik pixkat erdaldunekiko harremana esaten dudanean, hori ere esaten dut, ez? Eta iruditzen zaitor, badagoela
batez ere etorri berrien inguruan, hor martxan jartzen ari da hainbat lekuetan, eta hori ezinbestean martxan jarri beharra daukagu, harrera planak, da persona bat datorrenean ez, eta nun gaude, zer baliabide dituzu, zer eskaintzen dizugu eta bar. Helduen euskalduntzea alfabetatzetik ere erreztasun gehiago jarri behar dira. Batzuk arazo ekonomiko larriak dituzte baita lehen matrikula horiek egiteko. Eta gero, euskalgintzatik, esango nuke, topalekuak bilatu behar ditugula. Horregatik, diskursoak eta mezuak zabaltzerakoan ere, esango nuke, hori, gure mugimendutik hasita oso gutxi egoten gara, esate baterako, etorri berrien edo etorkinen elkarte diferentekin. Eta horrek planteatzen dizkigu ere galdera berriak. Oain esate baterako, bai aterako da Euskaraldiaren gehigarri bat, leku batzuetan, esate Tolosaldean 6 hizkuntzatan aterako da Euskaraldiaren gehigarria. Eta izango da, Tolosaldean gehien hitz egiten diren 6 hizkuntzetan. Da, horrelako keinuak baino gehiago behar ditu. Nik uste orain arte keinuetatik aratere, eta gero daukagu, egoera, ez da, egoera hontan gaina, zailtasun erantziak ditugu, baina bestela ere, ez dauzkagu eredu asko, hizkuntza gutxitu izanik, hizkuntza nagusiarekiko gaina diferentzia handikoa, hor nola egiten dugun, kanpotik etortzen diren horiek, euskarara hurbiltzeko eta euskaran integratzeko. Eta hor, esango nuke, lehenengo erantzukizuna dela bertakoena. Edo guk ematen diogu garrantzia gure hizkuntzari, eta guk erabiltzen dugu, eta guk eskaintzak euskaraz egiten ditugu, eta orduan datorrena hor txertatuko da, edo alperrik. Gaur irakurtzen nuen, ez dakit ze programa zen, ETV-ko programaren bat, non zestuako emakume bat, ez dakit nunga, ez datezu, ezke erderaz ez dakit nik euskaraz bizi naiz. Zestuan, euskaraz bizia. Baina hor daukagu, eta batez ere belaunaldi berriak euskaraz hitz egingo dute, euskara baliagarri balin bazaia. Hori, guain dela 40 urte, orduan, bego guatuko da, Arazil etortze zanean bizitan, eta baten naiz, esaldi bat botazio lan hemen gelditzu zitzei dana. Eta los vascos tenéis que conseguir que la comunidad lingüística vasca sea una comunidad a la que merezca la pena emigrar. Eta uste dut hor, asko daula. Zer daukagu eskaintzeko. Eta hor sartzen da, leno, komentatzen dituen, konplizidade horiek, eta beste mugimendu eraldatzaileekiko ere, nun dauzkagun kontaktuak. Eta kasu honetan, horrek ere eskatuko digulako, ez bakarrik beraiek muitzea, baizik eta gu ere muitzea. Eta horrek eskatzen du ere, eleaniztasunaren beste planteamendu bat gure aldetik, eta bukatzeko, Karme Juñetek esaten duena maila honetan, eta esan, elebitasunak katalana hil egingo du, eleaniztasunak salbatu egingo du. Eta kontestu hortan, iruditzen zait idea oso potenta dela. Ez dakit, igual hausnarketia da, oin itxatu dituzuen, Maiderrek zein koldok itxatu dituen gauzen gainean. Baina pizkat igual paradigma ero ikuspegi sistemiko horretan, eta adibidez, Euskaraldixan kasuan bereziki naiz eta azalduin jaken, ez da, eta esan dozu gida batzuk ere aurkeztu izan diala beste hizkuntza batzutan bebai, guk aurreko ekitaldian bihotz gozo txapia beetara genduan,
Eta hain zuzen ere esan, euskaraz inundik inora ere egingo ez zutenentzat, baina gustoko zutenentzat ingurukoak euskaraz aritzia eta baten batek azalduko zetzalaz eta ari zian ero. Nire sentsazioa da, ez jakela inolako funtziorik aitortu. Ez diala ariketa horretako sujeto aktiboak. Ez ikusle, nolabaitzeko ikuslea diala. Hausnarketa moduan, niri penia emotezta zentzu horretan, hoiei ez aitortzia, batez ere, ikuspegi sistemiko horretan, hoiek ere ez sartzia horretan, funtzio bat aitortzia. Eta gero beste alde batetik, ez dakitxe, etorkinak, oin dala gitxikoak ero aspaldikoak, erraldunak, nolabait esatearen horrek ere aipatu duguz, baina horiek ere sarritxan badake zoru komun bat, ero elkartzen detzen zeo zer, eta sarritxan izaten da egoera sozioekonomikoa, ero ekonomikoa bereziki, ezta? Eta ari aitzatu dugunean esparru ez formala, aizialdia, eta umietan zentraugunez batez be, aizialdia, izan leke kirola, izan leke musika, oin ama moduan ere esaten dut, juten zaranean ume hoien bila, musikatik urtetzen dia zenak, ez dia eskolara juten dia zendanak. Udan, bero handi zeitzen da banean, piztinara juten dia zenak, batzu dia eta beste batzuk, hoie plazan gelitzen dia, nahiz da bero egon, igual itxurrixan fraskatzen. Nik sarritxan ikusten dut, igual egoera ekonomikoa berak ere, asko baldintzatzen dabela, ez sarbide, oinarrizko sarbidia hizkuntza bidez jaso aldana, baizik eta alorrez formala. Naiz eta bekak euki eta errestasunak euki, gero gitxiau ikusten dozuz. Eta hori aurretik esan da, adibidez Eibarren Gaztelekuan eta ludotekan beretan kriston lana egiten debela alako jendiakin. Baina bestelako jardueretan nekez ikusten dozuz. Orduan, benetan aukera berdintasuna dake ume horiek aizialdian. Kale neurketa bat itzen dozunean eta umien neurketa itzen dozunean, azkenean, zein dago gaur egun arratzaldeko bosterrietan kalian? Inglesian, frantzesian, dantzan, musikan, ez da guana. Eta horrek ez du euskeraz berba egiten. Ez dakit, nik uste alako hausnarketetan egoera ekonomikoak berak zelako eragina dakan eta zerako arrakala sortzen daban, eta oina gerixan lagadabenak egoera honek gure aulkerisa dira. Hauldade guztixak lagaditxua gerixan, lehendik ere zuk esan duzuna, hori lehendik ere basauan, oina gerixan gelditxu dira. Horra ez dakitxe, hausnarketa moduan pizkat. Bai, igual, bi izatetan lehenengoa. Nik uste Euskaraldiaren ariketa bera, ondo planteatuta dagoen bezala, eta horre erdaldunek ikusi behar dute, hau da, gutxienez ulertzen dutenen ariketa bat. Eta bereik egin dutena da hori, babestu. Hori da bereien funtzioa da, hori dela funtzioa, ze ariketa oso praktikoa da, egitea da. Hori nik uste adierazi da, gainera ulertzen dela eta onartzen dela. Maila individualean, bakoitza dauka familia, dauzka lagunak, dauzka entorno bat, esateko, haupa, nola baita esateko, Eta gero erdaldunek bai daukate paper importante bat, kasu askotan, entitateetan. Eta da, arigunen babesa eta bultzada. Batez ere, ardura postuetan daudenak. Euskaraz egin daitekeen aukera horietan, euskaraz egin dadin bultzatu ezaten, Eta bigarren zatia, bai, horre, konstatazio horrekin guztiz adoz, eta horri nola gainditzen den, zingo nizuk esan. Iruditzen zait hori, egoera komplikatua da. Emigrazio guztien historia antzekoa dela, hori ere bai, eta komplikatua dela. Hori gauza asko sartzen direlako, Hori ezingo nizuk esan, badaulako jendea, askoz ere prestatuagoa eta gaituagoa gai horren inguruan,
Eta ni konstatazioaz aparte, soluzio magikorik ez dut uste soluzio magikorik dagoenik ere, egia esan. Nik esan izuetze, emigrazioa ere tokatu zailako, familian ez dautzea, etxona monak alazielako, eta gure izeba bat egon zalako 25 urtez Alemaniko emigrazioan. Gizarte laguntzaile bezala, emigrazio espainolaren gizarte laguntzaile bezala, eta gero beste oso bat Ekuadorren, eta, bueno, izan ditugu. Olako emigrazio eta beti errepikatzen dira egoera batzuk. Eta hor, faktore ekonomikoa, funtsezkoa da. Emigrazioaren eragile nagusia ekonomia da. Gero beste arrazoi politikoak eta bai, baina nagusiki ekonomia da. Orduan, bueno, nahikoa ez, bestela batzuk horrotatuko jazu eta. Bueno. Ba, eskerrak eman behar dizuet pazientziaren gatik, eta egia da, lehenengo aurkezpena izan dela horrela, eta orduan, bueno, lehenengoan ikusten dira ere, pixkat nun moztu daiteken, eta horrela, osea, pixkat akuriaren egin duzu, baina, bueno, estimauta. Bueno, bukatu baino lehen gauzatxo bat, ohartxo bat, bueno, eskerrik asko. Kikeri txosten potoloa da, berak esan du ez dela oso potoloa, baina bai, potoloa da eta ondo laburtu du, nahiko ondo. Eta argazki ja dauzka. Eta argazki batzu dauzka gutxi. Gure asmoa da, datorren astean, asteazkenean, segunda, azaroaren 4, okerrezpan hau, ez da? Azaroaren 4, 6:30 beste saio bat egitea. Gai hontan sakondu nahi dezuenekin, badakizue, Ibarko plan estrategikoa 10 urterako dala, 5 urte beteko ditu oraintxe, jantzi horrek ere behar du, ajuste bat eta joskurak, bueno, batzutan estutu, beste batzutan nasaitu, eta Kikeren laguntza eukiko dugu. Berak planteatu dituen klabeetatik ja Ibarrera etorrita. Laguntza esan du. Laguntza, Kikeren laguntza izango dugu. Egoera hontan ez dakigu nola egongo garen astebete barru. Interesa daukazuenok hor parte hartzeko, ez dakit, orain egin dugun bezala, nahi baldin badezue telefonoz deitu edo e-mail bat bidali. Guk lanean jarraituko dugu, ez dakigu, hola, telebilerak eginez, e-mailez edo nola. Bai egin nahi diogu Euskararen plan estrategikoari berrikusketatxo bat, eta Kikek planteatu dituen klabeetatik, pixkat igual, gehiago enfokatu, ezta? Eta datozen 5 urteetan, zertan zentratuko garen, agian, egoera berriak dira, eta horrek ere berrikusketa bat behar du. Orduan, gonbidatuta zaudete, gaurkoa izan da pixkat kontestuan jartzea eta euren klabeak ezagutzea, eta urrengo saioa, datorren asteazkenekoa da gehiago, Eibarrera begira, ia klabe horiek nola aplikatu daitezkeen, edo bidea edo argian nondik ikusten dugun. Eta, bueno. Ikusi duzu klabeak orokorrak dira, baina baita ere badukatela, aplikazio konkretu ere badukate. Errezetarik ez. Hori ja errezeta, pues... Bueno, hoxe, ya está. Listo. Eskerrik asko. Bueno, mire eskerre. Venga, agur. Bueno. Bai, pixkan momentu batien ja nekea baino, nahiago nun. Bueno. Bai. Ni momentu batien esan da, ostras, luzatu oten izen edo. Bueno. Ondo segi. Ojo, eske honek ematen gola, bai.